Kaixo, kepa? Kaixo. Zer moduz? Ondo? Ondo? Ondo. Zu, eta lehenik eta behin eskerrik asko, Txapen gonbidapena onartzeagatik. Zuei. Kepa, gainera, esan behar dut, ez dala lehenengo aldixa ez ona etortzen zarena, ez dala bape arrotza, hitzordu egin dugun leku hau Goienaren egoitza. Ez, makina bat aldiz egon hau hemen. Egon hau elkarrizketatzaile moduan, elkarrizketatu moduan, danetik apur bat, aspalditik gainera. Aspalditik. Eta gainera, hemen, zu gainera oso gertukoa zara, Aretxabaletakoa, nahiz eta gaur egun Donostian bizizaren, eta entzun nizun behin, oso nostalgikoa zarela, iraganari pixu handia ematen diozula, eta inzuzen ara jo nahiko nuke elkarrizketa nolabait hasteko ez, iraganera, ume zinaneko denborara, ze okerrez banago, zure antzerkiarekiko lehenengo harremana Aretxabaletan eskolan izan zenun. Bai, niri beti da gustatu izan jat antzerkixa, eta, bueno, antzerkia, interpretatzia, bestekit, eta gure garaixen, garai hartan EGB 6. mailan, euskerako Kurtzebarri eskolan ikasi nagoenik, eta Kurtzebarri eskolan, urtero eta ondikan uste dut egiten dela, egotezan antzerki astia. Bai. Eta maila bakoitzak aurkeztu edo gela bakoitzak aurkeztu behar izateagoen antzerki aste hortan piezan bat. Orduan guk 6. mailan tutore moduan Reso Abasolo euki gauen, eta Reso Abasolok euskera emute euskun. Eta berak, ustot, alegin berezi bat eineuela garai hartan, eta aurretipe bai, gure baino nausitxa bazan jentiakin bebai, akortanaz, ez dakit okerrezpan hau, ez zaudenin garai hartan Ama Begira, Sasu, Kontzu Odriosolak, eta Elena Iruretak, eta Jose Ramon Soroizek, eta Ike hauien antzerki baten pieza batzuk intzituzten gu baino nausitxabekin, eta gero gurekin 6. mailan inauen Iparragirre. Iparragirre. Eta nik beti izaten dut lehenengo aldiz, antzerki inauen nien izan zala Iparragirre, eta nik Iparragirren papela iken hauen Resu Abasolokin, eta gero 7. mailan beste antzerki bat ingauen, eta 8. mailan pastoral bat ingauen. Baina nik ustatola garai hartan izan zala lehenengo aldiz antzerki bat inauen garaixa. Eta Resu Abasolori berari entzun nion elkarrizketa baten oso saiatua zinela. Ikusten zela, bazen eukalaia aktore izateko gogo hori oso ondo ematen zitzaizula, eta gainera oso saiatua zinela, gidoiak eta ikasten denbora asko ematen zenuela. Bai, ni Resukin behin egon nintzen, eta ni horrekin, saiatuan nintzela, bai, gero denbora asko pasetan hauela, hauela hileik eta ni horrekin jenaz akordetan. Berabe oso saiatu esan, antzerkixe prestatzerako orduen, bai, eta egisa da beti eskertu izan dutzetela, azkenien berak jarte hauen pasino hori uste dutelako kontagio inuzkula ez neuri bakarrik gainontzeko ikaskidei bai. Eta, orduan bai esan geinke ez da, haure izan zala pixkat zure zaletasuna edo piztu zeban momentua? Bai, esango neuke baiet. Bai, egisa da igual momentu hartan etzarela, ez dakita inkonstiente zaren, edo igual apurtxo bat ja koskortxoa bazarenien azten zarela esaten, ostra, bai, benetan gustatzen jat. Zera gero ni hasi nintzen AED-ko antzerki ikastaro bat einauen, urte oso iraute hauena, txotxekin, 16 urtekin, ja, adin hortan ja bai nintzen konstienti hau, bai, hau gustatzen jat, eta nik hemendik bizialko baneu, oso zoriontsu izango nitzake. Orduan txikitatik nahiko garbi zeneukan, zer gustatzen zitzaizun behintzat, dena den institutua bukatu, eta ez dakit antzerki gintza, arte eszenikoak, ikasi beharrean kasetaritza ikasi zenuen zergatik? Ez dakit, igual nik neuk be konstientzia bat hartu nahuelako, etzala oso lanbide erresa aktore izatearen hori, etxien berbain ja, gauza bera esaten ustien apur bat, eta nik uste gauzak kontatzea beti da nik uste izan jatela, eta horretara geixen hurbiltzen zan gauzetako bat kasetaritza izan altzan. Eta orduan erabaki nagoen, eta etxien behola hitzartu gauen behintzatez, indeidan kasetaritza 4 urtez, eta gerokuak. Bai, zerbait seguruagoa edo, ez da? Bai, gero ez dakitzu zer dan seguruagoa, eta zerrez kasetarixape, ez dakit. Ni adibidez, esan gure dut, ez da bape segurua, baina urte pila badaroiet ja antzerki edo telebistaren mundu inguru hortatik bizitzen behintzat, orduan, nik suerti eukidot oso sortu du nahi zen hori begisa da, Bai, dena dela, apur bat horra iritsi aurretik, kasetaritza ikasi zendula esan dugu,
baina kasetari ere gero etzinen aritu. Ez, inauen, bueno, beida, justo etxe honetan... Arantzatxoa zeneukan. Baneukan. Arantzatxoa zeneukan. Kriston arantzatzarra. Etxe honetan ibili nintzen kasetari moduen, inkluso kasetaritza ikasten hasi aurretipe egin nituen lantxo batzuk, eta gero praktika batzuk hemen egin nituen, garai hartan ez dakit izango zen goienkari aretxabaleta edo aretxagazeta edo urtekarin batzuk egin nituen praktika moduan, baina garbi neukan niri gustatzen jatena berez beste gauza bazala. Baina saiakera txikiak izan ziren, ezta? Hori da. Ze gero berehala hasi zinean Donostian, antzerkigintza ikasten. Hori da, arte eszenikoen tailerrian. Inauen saiakera bat Madrilera joateko, baina etzan urten azkenien, eta hona itzuli nintzen, eta apur bat hasi nintzen begira bernun ikasteko aukera neukan antzerkisa, eta topo nagoen Donostin behuela arte eszenikoen tailerra. Oindik martxan jarraitzen dauna, eta gaur egun irakasleena zena gainera bertan. Eta, hoxe, apuntau nintzenan, 3 urte zien, eta hasi nintzen bertan, eta gero berehala etorri zain jagoen kale, eta berehala hasi nintzen profesionalki apur bat ontara dedikatzen. Eta gaur egunera arte, ez da? Bai, nik kriston beti izaten dut kriston suerti eukidot, o ez dakit, edo momentu egokixen egotia, o ez dakit. Bueno, suertea, lana, dana izango da, ez daketa. Dana izango da. Nik uste bi gauzen ondorio badala, Bai. Bai, zerutik ez dira gauzak erortzen, ez da, normalean. Baina ja behitzen dutela atzera, eta esaten dut, ostra, 15 urte da eroiet ontan lanien. Zer sorte duna nazen. Bai, hori da, 15 urte ez dira gutxi, Ez. Eta atzera begiratzen duzu eta zerekin geratzen zara? Zerekin geratzen hazen? Ez dakit zerekin geratzen hazen. Ez que nik uste danakin geratuko nintzakela, bestela ez nintzake hemen egongo. Egisa da, hasierak urtietan daukutzun ilusioa dala la leche. Gero igual hori apurtxo bat bajatuz doia. Ni ala eta be, zeitxuan ilusionetan az gauzekin, orduan proiektu berri baten sartzen azenian edo, zeitxuan piztejat ilusio hori. Orduan, ez nintzake geldituko gauza konkretu batekin, nik uste dana izan dela, lanien hasi aurretik inituen aeden txotxekin inituen ikastaro areitatipe oso oroitzapen eharrak dauket, edo kurtzarrizko lan inituen antzerkitatipe bai, osea. Dana dela 15 urteotan ez bakarrik Donostiako eskolartan ikasi zinuana ez, gero ere jarraitu duzu formatzen, gidoigintza, osea gidoilaria ere bazara, zuzendaria ere bai, esan nahi dut, etzela bakarrikan bukatu zure ikaste prozesu hori, sakondu duzula zure arloan. Bai, pixka bat intuizioz izan den zerbait izan da bai nik uste dut, ikasi nauen interpretazioa oso gertutik da zen bi gauza di, nik uste dut aktore batek sortzaile behi zen behar dauela, ez? Orduan, kasetaritza ikasi nauen, egisa da, idaztia ondo emun jat, eta gero hasi nintzen ikastaro etxon batzuk egiten, igual gidoilaritza ikastaro batzuk, Donostin laburmetraiak idazteko ikastaro batzuk, laburmetrai batzuk egin nituen, gero Goenkalen hasi nintzen lanien elkarrizketak idazten baita, orduan, hasi nintzen ustartzen, pixka bat, lanbide desberdinak, baina danak be, zer ikusi xeukienak, nik uste dela historiak kontatziakin. Bai. Esan duzu ez da, gidoilari izateak zuretzat sortzeko aukera ere ematen dizula, hori nik uste zure lanbidean aurrera egiteko garrantzitsua izan daitekela, eta horren adibidetako bat da adibidez Mami Lebrun, antzerlana. Bai, hori, egiz esan beti atzera behiratzen dutenean, ez dakit oso ondo zela noiz piztu jaten behar hori de antzerki obra bat idatzi behar dut. Egiz adanik ordura arte bat ez be ikusentzunezkoetan lan inauela gidoilari moduan. Eta nik ez dakit zerk bultzatu ninduen, nik uste dut izan zela ni neu ikusi nintzela aktore moduan olako historia bat kontau alizaten, eta esan nik aktore moduan historia hau kontau alizateko zerbait idatzi behar dut, ez? Eta hortik sortu zen, hori, Mami Lebrun idazteko ideia hori, nik ideiatxo bat neukan buruan, eta zan pertsona bat, bere familiar maitatu baten hildako, familiar maitatu baten errautsak, eszenatoki baten botatzen kabaret bat inez. Apur bat hori izan zen astapeneko ideia. Eta bukaera hori emungo eutzen historia bat pentsatzia, ez? Eta bueltak emuten, esan eskatu behar dut diru laguntza antzerki testuak idazteko. Proba ingo dut. Eta emun inustien. Eta esan ostras, oin bai idatzi behar dutela, bai, ala bai, emun inustie. Eta apur bat, neukan ideia horri tiratuz, hasi zen historia hori sortzen. Egisa da gero hori baino hilebete batzuk edo urtebete lehenago gure amona hil zala,
eta oso maitatua zen, eta harreman estua neukan berarekin, eta horrek igual piztuarazi nuzten baita, edo izan zen trampolintxo bat moduan historia hori idazteko. Horregatik da, horren historio pertsonala, ez da? Bai, agur bat bai da, azkenian da asko maitatu duzun pertsona bati agur behar dan moduan esatia, eta nik amonaren kasuan, sensazio hori eukin noan bete-betean, osea, ez etxian hil zen, dano gingo zen bertan, eta orduan, hor konturatu nintzen baita, ze importantia dan lasai gelditzea zentzu hortan zure inguruko pertsona maitatu bat joaten danean, eta aukeri aukitzen dozunean agur esateko, ez? Eta hain modu naturalian gainera joan da, ez? Apur bat, zartzaruak erunda, bai, apur bat, ez? Danna bizita gero. Eta horrek bultzatu ninduen apur bat hori idaztera. Bai, amonari agur esateko modu ezin ederragoa. Bai, oso politia. Eta gainera, harrera oso ona izan da bena eta baitza saritxua be. Bai, hori dana izan da izan da ginda bat moduan. Gainera, sortzen aztezanean edo niri behintzat pasatzen jat eta pentsatzen dut jende askori baita, kriston inseguriadeak eukitzen dituzu. Eta gainera, gure lehenengo lana izan da, gogoratzen az, ez da, ondo da, hau ulertuko da, ondo joango gare, ez gara ondo joango, hasieran idatzen hauen gidoi horretatik, buelta pila bat eman genizkion gero talde osuak, ze hori oso importantia baita talde lanian zenbateraino moldatu leiken norberak idatziteako zerbait, eta igual norberaren burutik pasatzen ez dien gauzak atera aldia derrepente talde energia batetik, ez talde lan batetik, eta hortaz jabetu nintzen prozesu hortan. Eta hori, kriston zalantzak geneuzkan hasiera hortan. Eta gogoratzen az lehengo aldiz, estrenatu aurretik, jende ezagunari edo inguruko jendeari deitu genuntzan ikustera etortzeko, eta jaso gauen erantzuna, eski ja, hasieratik izan zen, baina hola, zaplasteko emozional bat ematia jendiai moduan, eta esan gauen, ostras, gehu bezitzen konstiente, igual... Noraino iriste zan, bai, jengen biltzala, eta bapatian hasi gitzenea jendea aurrian itzen, esan gauen, ostra, eta gero oso politia izan da ibilbide guztia, oso politia izan da plazaz plaza ikustea jendeai emandako zaplasteko emozional hori eta jendearen eskerrona, zentzu hortan, ez? Zenbat mugitu elusta zuen barrua, eta gero ja etorri die, Donostia sariaz, oso bidei politia izan da. Oso politia. Eta, Kepa, Mami Lebrun obra aurrera ateratzeko, xake, produkzioak sortu zinuen, eta hortik aipatu duzun talde lana, eta... Bai, sortu gauen xake, Mami Lebrunekin, eta apur bat baita, ideiakin, etzen gelditu bakarrik xaken ibilbidea Mami Lebrunen, ez? Beste gauza batzuk be aurrera aterra lizeteko. Eta etorri dia. Eta etorriko die. Etorri deixiela, ez da? Etorri deixiela, bai. Etorri izan lur, gero, bigarren lana, ikuskizun familiar bat moduan planteo gauen, haur transexual bat protagonista euken lan bat, baina, etzan, bai, transexualitateari buruzko obra bat bai da, protagonista transexual badalako, baina gehi hau igual da onarpenaren edo onartua sentitzearen garrantziari buruzko lan bat, ez? Eta horrekin be oso erantzun politia eukidou. Oso erantzun politia eukidou, orduan lantaldia beti mantentzen dugu, aktoriak mugitzen dira, historia bakoitzak behar eskatzen duelako aktore bat edo beste, baina lantaldia berdina mantentzen dugu, oso ondo funtzionau duelako oinarte, eta badauko hor gauza kontatzeko modu aman komun bat edo topau duelako behintzat, ez? Eta oin, urrengo, ze daukotzu esku artean, xakerekin? Ekainien, ez badau inungo beste arazorik, hasiko garen saiatzen urrengo ikuskizuna izango dana. Momentuz jarri dutzeu nik ustot jaola geldituko jakola izena, baina fadoak entzuten zituen gizona. Irailak 18an estrenauko dugu, Tolosan, dana ondo badoie, eta maskulinidadiari buruzko lan bat da. Baita? Bai. Ondikan ez neuko gauza askorik esango, ze idatzitza badau, baina Mami Lebrunekin paso zan moduan, zalantza hundixak dauzkat oin be, eta gure dut taldiakin kontrastau gidoia ensaiatzen naz, ikusi zer aldatzen da, zerrestan aldatzen. Historian kontatzen da nik beti izan dut road movieak zinean da zen moduan, hau behi izango litzake road play, edo antzerkixan kontatzen den bidai bat, bi gizonen artien. Hirugarren pertsonai bat bai dau, baina horri buruz larreik ez dut berbaingo, pixua undixa daukon arren historian. Eta die, bi mutil,
bata kamioilarixa, eta bestia deduan fado lehiaketa amateur batera doien mutil bat. Deduan, atzamara iten. Deduan. Orduan, kamioilarixa jasotzen dau, eta kasualidadez bi honeik txikitatik ezagutzen die. Baina, herriz aldatu zen kamioilarixa txiki-txikina zanean, eta urte askuan ez da bi elkarrikusi. Orduan, azten da bide bat elkarrekin, batak Portugalerutza eta bestiak Huelbarutza. Eta orduan, inbida hori, Extremadura-arainoko edo Merida-arainoko bidea elkarrekin. Eta hor gertatzen die gauza batzuk, bidean, apur bat plantea bera iteutziena, gai askoren inguruan hausnarketa bat eitia. Eta danak daukia apur bat zer ikusisa, zer da gizona izetia, gizona izeteko modu bakarra dau, apur bat horren inguruan. Gaur egun gainera asko hitz egiten den gaia. Bai, eta ontxe idazten ari nazela eta irakurtzen ari nazela beste gauza batzuk erpin pila badauzkan gai bat. Orduan, nik uste dut falta dela apurtxo bat, gidoiari dagokionez, zentratzia apur bat ondorutza joango dan, edo erabaki apurtxo bat ze gauza konkreturi buruz berbain, edo igual danari buruz berbain leike, baina, nau prozesu honetan egoten den inseguritate guzti horrek kudeatu guran. Eta gainera kamioilari bat eta fadoak abesten dituen... Bai, hori gero kontatzen da historian bertan. Behin irakurri nagoen artikulu baten, faduak Portugaletik kanpora ezagunak diela batez be emakumeek kantauta. Eta jende asko uste dauela ez dauela fado abestlari gizonezkorik, baina mordo badaz, asko daz. Baina ez die emakumezkoak bezain ezagunak. Orduan, teoria bat omen neuen, gero investigatzen ibilinaz, eta ez da bakarra, baina teoria bat omen neuen, esate hauena, faduetan abesten dien gairik esanguratsuenak diela tristura, nostalgia, maitemina, eta diela sentimendu batzuk normalian emakumezkuei lotzen jakienak. Eta horregatik abesten dituztela emakumezkuek, fado horreik. Eta horregatik ez diela ezagunak, Portugaletik kanpora, gizonezko fado abeslarixak. Eta pixka bat ideia horren bueltan sortu zen, asunto guztia. Ikusiko dugu, kepa, egongo gara adi eta ia. Ze historiak behintzat hola kontatuta oso polita dirudi. Bai, nik uste badaukola gero tituluak ikusiko zertan gelditzen den, baina puntu romantiko bat, igual gero historiak hainbeste eukiko ez dauena. Pixka bat bai, baina ez tituluak sugeritzen dauen beste, baina hori ikusiko, ondikan azkarregi da hori. Ikusiko dugu, eta kepa, pentsatzen dut antzeslan berri hau ere euskeraz, sortuko duzuela. Bai. Ze zuk dana euskeraz. Bai. Ez que euskalduna naz, esan gurote, nire espresatzeko modu euskera da, eta hor sentiruten azero zuen, eta naturalki urtete jaten hizkuntza hori da, eta holaxe, euskera izen ditut gauza guztionik. Lurren kasuan, bai itzuli dugu erderara, eta bai indau saiakeratxo bat erderaz estrenatzeko, fetenen egon ginen Gijoneko aurrantzerki festival baten, eta, pixka bat gaia ere iruditzen jakulako bai zala esportagarrixa, eta, saiakera bat egin gure gauelako, baita. Baina sormena niri euskeraz urteten jat, euskeraz bizina zelako, eta betidanik bizi zena zelako euskeraz. Oso harraro egingo jaten erderatik sortzia, oso. Eta hain sentimentu ezberba egiten danean, gainera, ez da? Bai, eta hain gertuko, eta ni gainera beti pentsau izan dut, eta defendiru izan dut, kontatu gure dozun hori izan bidela, zuk benetan kontau gure dozun zerbait. Ze askotan gertatzen da baita, eta suposatzen dut ikusentzun eskuetan baita, baina antzerkian baita, segun ze dinamiketan sartzen zaren, normala dan moduan, azkenian bihurtzen da enpresa bat, enpresa bat da, eta produktu bat da, gogorra dan arren. Esatia, baina segun zuk ze dinamika daukotzun zure enpresan, ez da gure kasua eta sortekoa gare, baina beste kasu batzutan badaz, bai ala bai urtero zerbait berri atera behar dozula, zure struktura hori mantendu ahal izateko. Eta ustot kasu horretan batzutan arrisku egon laikela galdu aldozula, benetan kontau gure dozun hori kontatzia. Osa, bai, beti kontatu gureko zu kontatzen zabitzena. Baina presa horrek edo etengabe sortzen egon behar horrek, batzutan uste dut bai eragozten dauela, deskubritzia zer dan benetan zuri barruak eskatzen dutuna kontatzeko, ez? Naiz eta kontatzen dozun hori bestela be, interesgarria izan leiken, eta zure gustokoa, eta zure lana, evidentemente, defendatu, eta zuk zeuk gustokoa izan. Baina hor badau teklatxo bat, ez dut importantia da natopatzia,
kontu gure duzun hori kontatu behar izateko. Benetakoagoa? Ez dakit edo, bai, benetakoa norberarentzako. Bai, gero igual publikoa, etxako piperrik inporta ikusten dauen nahi, ez? Bueno, pues hor dau gero, publikoarekin konektatzia edo ez konektatze hori historia batekin. Baina nik uste norberantzako importantia baldin bada, beti eukiko dauela zerbait berezia kontatzen ari zaren horrek. Jende gehiago hori edo gutxi hori guztauko jako. Zer, jente danan guztuko abezin gara izen. Baina beti eukiko dau zerbait, oso zuzuria, ez? Eta Mamie Lebrunen kasuan uste dut horregatik funtzionagoela moduan. Zenbat malko, kepa? Buah, mordo bat, tago euk? Zenbat malko. Mordo bat. Barre bai, baina bai. Bai, ala da. Eta, bueno, antzerkiaz gabiz, baina zuk lehen ere aipatu duzu hor bate ikusentzunezkoen arloan, ez, jardun zendula bereziki hasierako parte horretan, eta nik uste dut hoiz, garrantzitsua dela egokitzen jakitea ere, ez, ikusentzunezkoak, eta zuke formatu asko landu izan dituzu, telebistarako zailak direla, antzerkia dela, ez dakit esketxak direla, webzailak direla, hoixe ez, garrantzitsua dela egokitzen jakitea. Bai, batez be hain lanbide... Halako lanbide baten gainera hori da. Volatila da edo hain ez egonkorra da zentzu hortan, nire kasuan mintzat, etorri jaten nahi eutxi behar izan dutzatela. Eta, bueno, zorionez ondo moldatu naz, eta gustora egiten dut gainera, bai baten, bai bestian. Ez dauket, aukeran emungo baldin ustasun gauza bat edo bestia ez neuke jakingo aukeratzen. Eta hori, azkenian da nik uste dut kontatzeko gogori eukitea, zerbait pasio bat eukitea, zerbait kontatzeko, edo modu konkretu batera kontatzeko, edo dana dalakoa. Zuk ilusio baldin badaukotzu, ja, bueno, ja hori bakarri gozada bada. Egokitzea zari garela, ontxe, gurekin, txapa aldizkarirako website bat egin dozu, gora berak, izenekoa, zer nolako esperientzia? Oso politxa. Bai, gainera kuriosua da, normalian enkarguz etortzen dien lanak, lehen esan duten moduen, igual ez datoz zure gandik, ez? Ez diezu gandik sortu dien gauza batzuk. Baina zure egin dozu, kepa. Bai, hortara noi, ez? Osa, derrepente, munuztazuen enkargu bat, eta gainera nik gogoratzen ez dakit norekin hitz egin, baina esan hon, bueno, ni sartuko naz proiektuan benetan topatzen baldin badot, munuztazuen osagai honeikin zerbait engantzatzen nauena, eta bapatien ideia eukin nagoenean esan nagoen, ostra, ja, hasi nintzen ilusionatzen eta hasi nintzen oso neuria egiten... Bai, azken batean guk ideia oinarrizko hori da, botan ustazuen humorezko zerbait izan bertzala, minutu gutxitakua eta igogailu baten kokatuta. Hori da. Eta gero zuk eman diozu forma. Eta gero nik eman nintzen forma hori, eta bapatian hasi nintzen, filoi bat ikusten nagoen horrek, ostra, tiroi eukia leuela, eta oso divertigarria iruditzen jaten ikusteko, eiteko bebai, eta batez be, ez zaten nagoen, nereak eiken dituen hainbeste pertsonai desberdin karakterizau eta inalizatia aktore moduan, zeo parixa. Bai, ni geratu naiz, benetan, flipatuta, ze gaitasun. Bai, eta orduan, hasi nintzen ilusionatzen, eta, bueno, zeituen idatzen dituen bost historia horreik, egisa da gero... daukat, zu Monika idatzi dut bat, anik bat, eta handik izan, Monika, bigarren ere, ja, bialtzen dizu, bigarrena, hirugarrena. Garbi ikusten baldin badot, zein dan pertsonaia, eta zedi buruz hitz egin alda hoien, pipa, eta holaxe urten ziren, bostak, oso azkar. Niretzat esperientzia berria izan da, alakorik egiteke neukan sekula, eta oso gustora ibili naiz, Eta harritu naiz bereziki daukatzuen sortzeko gaitasun horrekin, ez? Bai gidoiak, ideia bera nola borobildu, nere Arriola bera, ez? Jo, ze patxadarekin, alako karakterizazio, prozesu luzeak, pentsa ez, Mikel Laboaz karakterizatzeko 3 ordu eta erdiko makillak ezaioa, txintxo batere kejabarek. Bai, gozada bat izan zen edeakin, eta gozada bat izan zen karakterizatzeko makillajeko eta pelukeriako kizkitzakin eta baita, zelan egin jauien, nik aluzinau inauen. Eta ondiokan bizpailu kapitulu bakarrik ikusi ditugu, eta geratzen direnak, epa. Hori da. Ni garbi neukan gainera honek funtzionabal izateko pixua hundixe jarri jakola karakterizazioari eta ondo egon behartzala. Azkenean oso pertsonaje desberdinak dira tal batetik bestera pasatzen dienak. Eta izan berdia identifikagarrixak, ikonikoki azkenean... Berez gainera oso ezagunak direlako, Bai, hori da. Eta
iritzen jaten funtzionauko gela, hori karakterizazio horiek benetan ondo egongo bazien. Eta da, zoragarri, benetan ondo bez, zoragarri da. Oso ondo dara. Bueno, ikusiko dugu ba, nola jarraitzen da ben, gora berenak. Eta amaitzen joateko, Kepa, bueno, oraindik ere, koronavirusaren testu inguru honetan ere, gaude ez da, eta, bueno, beste sektore askori ekonomikoki eragin dien moduan, zer esanik ez, kultura arloari ez da. Nola ikusten duzuzuk kulturako edo aktore moduan, kulturako langile moduan, babesi sentidu duzu, bai ez, nola bizi izan duzu guztia? Babesa, biltzen, egon die bilkurak eta badauz eztabaidak eta ikusteko zela lagundu aldan sektore hontan. Ze normalien da sektore bat, olako egoera, bueno, olako egoerak ez die asko egon, baina esan krisi egoeratan, krisi ekonomiko egoeratan, apur bat azken putz izeten dienak, ez? Hartzen dauie beste sektore batzuk edo garrantzia handiago hartzen dauie. Egisa da oso kuriosua dela, esango neuke, horreko baten egon nintzen apur bat pentsetan, ez? Langabezia tasak eta esaten sektore desberdinetan, eta esan, ostras, gure sektorian, igual 98 edo, oso esan gure, ez da gizein egongo dan lanien, momentu hontan, baina eski antzokiak itxita daz, telebistak itxita daz, oso esan gure, sekulako langabezia tasa egongo da. Zer gertatzen da gainera, oin hemen bertan bera gelditzen dien antzerkixei buruz nabil, bertan bera gelditzen dien emanaldiak, egoera honek irauten dauen bitartian, gainera ez dakigu nik uste dut antzokien kasuan eta izango diela azkeneko, bueno, ez dakit nola emongo, nik ez naz, aditu bat, baina suposatzen dut azkenetako gauzak izango dira irekitzen dienak jende askodun espazioak eta tartien antzokiak, pentsatzen dut, ez dakit, ojala ez, baina bueno, ikusiko hu. Claro, bertan bera gelditzen dien emanaldi horreik ez die kobratzen. Ez dauko, aktoriak ez daukate soldata bat. Orduan, ez dakigu ez da, berreskuratuko dien datozen hilabetietan, ze datozen hilabetietako agendak behia beteta daz. Ez dau tarterik, oin bertan bera gelditzen dien antzerki lan horreik programatu alizateko, edo ez dakigu tarterik ingo jakien. Nik uste dut okerrena dala apur bat, eta uste dut gauza orokorra dala, ez jakintasun bat eta zalantza bat ez dakiguna nora joango da nau, gero aukera aukiko dauen errekuperatzeko. Hori da, ez jakintasun hori da, nik uste dut agobia hundiena sortzen dauena. Bueno, patxala sartu beharko dugu, Kepa, besterik ezin dugu egin eta, bueno, iruditzen bazaizu, hemen utziko dugu gaurko elkarrizketa. Eskerrik asko, gurekin izateagatik, zorte hon, antzeslan berrian, eta, hoxe, ikusi arte. Hori da, eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.